Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia. Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira, eguneko albistea zalantzarik gabe. Sara Majarenas presoak bigarren gradua jaso du eta ondorioz haren alaba Izarrekin harrera egoitza batetan egoteko eskubidea izango du. Bien eskubideak defendatzeko milaka lagunek egin dute bat Sara Izarrekin plataformak Donostian deitutako mobilizazioarekin, hemen Hamaika Telebistan zuzenean ikusi ahal izan duzuen moduan. Hauek eta beste hainbat gure lerroburuetan. Bihar 51 urte beteko dira, martxoaren 3an Gasteizen Espainiako poliziak Zaramaga auzoan 5 hildako iragin zituenetik. Memoria eta justizia ardatz, Hamaika Telebista bertan izan da. Europako giza eskubideen auzitegiak ez du tramiterako onartu 3 presok urruntzearen aurka aurkeztutako helegitea. Langabeziak gora egin du otsailean Euskal Autonomia Erkidegoan, bera aldiz Nafarroan. Hizkuntza, nazioa, estatua, Jose Azurmendiren saiakera berria ardatz, Euskal Estatuan euskarak jokatu beharreko paperaren inguruko solasaldia egin zuten atzo. Egileak berak eta jakineko Lore Agirrek Martin Ugalde Kulturparkean. Bihar Hamaika Telebistan osorik izango duzue solasaldi hau. Ipar Irlandan aurreratutako hauteskundeak egingo dituzte gaur, energia planaren eskandaluak eta Brexitak DUP alderdiari kalte egingo diolako uste du Sinfainek. Ostiral Santuko akordiok kasiko 20 urte bete dituzten honetan, elkarri bizkarra emanda jarraitu eta aurrera egitearen arteko erdibidea bilatzen dute iparraldeko 6 konterrietan. Igandean lehiatuko dute Zornotzan lehen emakumeen Master Cupeko finala. Esan da bezala, eguneko albiste nagusia honakoa da. Sara Majarenas euskal presoak bigarren gradua jaso du eta ondorioz haren alaba Izarrekin harrera etxe batetan egoteko eskubidea izango du. Pedro Garralda Fundazioak duen egoitza batetan elkartuko dira biak ala biak, Castro epaileak Majarenasi bigarren gradua eman ostean. Honen arrazoiak egoeraren larritasuna, Majarenas eta erakundetik desbinkulatu izana eta datorren urtean duela kaleratzeko hitzordua. Azken asteetan hainbat izan dira sare sozialetan zein kalean Sara Izarrekin plataformak jasotako elkartasun keinuak eta gaurkoan olatu horrek islada izan du Donostiako kaleetan. Hamaika Telebistan ikusi ahal izan duzuenez, milaka pertsonek bat egin dute Sara Majarenas eta haren alaba Izarren eskubideen aldeko mobilizazioarekin, biak ala biak elkarrekin eta libre egon behar dutela aldarrikatu dute eta bertan Ekina Torrazagasti gure lankidea izan da. Orain ikusi behar da, autonen aplikazioa hori da, aldatu behar dituzte espetxez, eta ez hori inoiz ez dugu jakiten gaina, hori instituziones penitenziaria zen eskuduntza da, eta edozein momentutan izan daiteke, baina ez dakigu noiz izan geuden aldaketa. Bai, elkarrekin daude ez dituzte banatu, eta hori izan behar dugu lorpenetako bada ez dituzte banatu, aurra mantendu da berarekin, eta berarekin jungo da zentro berrira ere. Beraz, elkarrekin mantenduko dituzte, baina orain lortu behar duguna bigarren hori da. Gelditzen zaion urtebete hau Sarari, gelditzen zaion espetxealdi hau, dagokion bezala kalean bete dezan baldintzapeko askatasun batean.
Izar txikiak 3 urte bete ditu gaur eta dakizuenez iraganden urtarrilean bere aitaren gandik eraso matxista larria pairatu zuen, zaurituta egon ostean, erietxean ingresatu zuten eta geroztik hainbat izan dira haren askatasuna eta amarekin egoteko beharra aldarrikatu dutenak. Gaurkoan 3 urte bete ditu Izarrek eta ondorioz ama alabak banatzearen arriskuan mai gainean zegoen. Hainbat psikologoek asteartean Donostian egindako agerraldian azaldu zutenez, biak banatzeako ondorio oso kaltegarriak izan zitzaken Izarren garapenerako eta ondorioz gaurkoan mobilizazioa izan da arratzaldean, baina goizean Sara Izarrekin plataformako kideak Eusko Legebiltzarrean izan dira eta bertan Gasteizen alderdi guztietako ordezkariekin bildu dira. Ondoren, Araitz Zubimendik plataformaren izenean hitza hartu du Legebiltzarreko prentsa aretoan. Talde parlamentari ezberdinekin bildu gera, gaur 10:00 aurrera, oso ondo hartu gaituzte, babes handia sentitu dugu. Alderdi edo talde bat falta zaigu oraindikan agenda arazoengatik, Alderdi Popularra, eta agerraldi hau eta gero bilduko gera beraiekin, baino interesa agertu du ere gurekin elkartzeko eta usten dugu hori positiboa dela. Esan bezala guztiek agertu dute adostasuna guk mahaigaineratutakoarekin, alegia Sara Majarenaz aske gelditu behar dela Izarrek pasaduen egoera eta dituen beharrengatik, ezinbestean biak elkarrekin behar dutelako eta biak kalean behar dutelako. Guztiek esan bezala agertu dute adostasuna ideia horrekin, ez dakiguna da zertan gauzatuko den, zertan konkretatuko den borondate hori edo nahi hori, ez? Hurrengo egunetan ikusiko dugu, beraiek konpromesuak hartu dituzte eta hurrengo egunetan ikusiko dugu. Bestetikan eta Iñakik esan bezala iritsi da eguna, gaur betetzen ditu 3 urte Izarrek, eta dakizuen bezala espetxe legeriak ez dio onartzen denbora gehiagoz espetxean bizitzen uzten. Abokatuek bere garaian baldintzapeko askatasuna eskatu zuten Sararentzat, oraindikan airean dago, epaileak, zaintza epaitegi zentraleko epaileak, audientzia nazionalekoak ez du erabakirik hartu. Dakiguna da informe psikosozial bat edo txosten psikosozial bat enkargatua duela eta hori egin arte behintzat ez dela erabakirik egongo. Beraz, hurrengo astera arte gutxienez, eta ez dakigu noiz arte, ez da erabakirik egongo horren gainean. Bestetikan esan behar dugu beraz, momentu hauek klabeak dirala, guk azken asteetan lan handia egin dugu psikologo ezberdinekin eta guztiak ados daude bi ideiatan. Une hauek klabeak dira, umearen etorkizunerako eta zaurien osatzerako. Ume hau Gartzelan jaio zen, 3 urte espetxean bizi izan da, eta dakizuen bezala aitak erasotu egin zuen. Ume honek momentu honetan zauri fisikoak osatze bidean ditu, baina zauri psikologiko sakonak ditu. Eta zauri psikologiko horiek osatzeko, orain eskaintzen zaizkion baldintzak erabaki horrak izango dira etorkizunean garapen bat izan dezaten edo beste bat. Hori izan da psikologoek etengabe transmititu digutena. Ume honek jakingo du zer gertatu zen, baina horrekin bizitzen ikasi dezake eta bizitza normalizatu bat eman, ume zoriontsu bat izan, edota aitzitik gerta daitekena da zauri horiek behar bezala osatzen ez badira, ume honek bere bizitzan arazoak izatea. Trauma hori behin betikotzea, autoestima arazoak izatea, erruduntasun sentimendua izatea, atxekimendu eta harremanetarako arazoak izatea, eta beraz momentu hauek klabeak dira, eta guk usten dugu gaur umea momentu hauetan banaketa gertatzen ari bada ere, usten dugu banaketa hori zenbat eta motzen eta laburren izan behar dela umearen osasunagatik. Gaiak ere, Espainiako Kongresura salto egin zuen atzo, bertan EH Bilduko senataria den Jon Iñarrituk kasu honen inguruan zein espetxe politikak eragindako beste ondorio lazgarrien inguruan galdetu zion Jose Ignacio Zoido Espainiako barne ministroari, azken honen hitzetan, Espainiako gobernua lanean zegoen Majarenaz eta haren alaba elkarrekin egoteko, eta esan da bezala, gaur jakin dugu biak alabiak Pedro Garralda Fundazioko egoitza batetan elkarrekin egongo direla Majarenezek 2. gradua jaso ostean, eta milaka lagunek bat egin dutela Majarenaz eta haren alaba libre eta elkarrekin egon behar dutelaren alderrerekin Donostian. Estaría muy contenta en poder leer ella, no las leería, pero bueno, lo voy a hacer yo con mucho amor. Caso de Noy, veré partes.
Lo primero y más importante, agradeceros a todos y todas el apoyo y el cariño y la fuerza que nos habéis transmitido desde el primer momento, tanto a mí como a Isa, como a toda mi familia. Sin toda esta fuerza y energía, nada de esto hubiera sido posible. Por otra parte, es difícil encontrar todas las palabras que puedan describir estos momentos que estoy viviendo. Sin duda, he vivido y estoy viviendo el momento más duro y difícil de mi vida. Algo impensable, algo que nunca imaginé que me podría pasar a mí. ¿Esto es mío? No. Ay, qué susto. Como si estas cosas pasaran solo a los demás, como si yo nunca pudiera haber sido víctima de la violencia machista. Sin embargo, me ha pasado, demostrando una vez más que la lacra de la violencia sexista se expande absolutamente por todas partes. Como todas sabemos, lo que le ha tocado vivir a Izar no es fruto de un simple accidente ni una enfermedad casual. A Izar le intentó asesinar su propio padre, con la única intención de dañarme a mí y a toda mi familia. Afortunadamente, erró en su objetivo. Izar ha luchado como una chapelduna y físicamente, a pesar de todo lo sufrido, está bien. Pero queda mucho recorrido por hacer en lo psicológico y en lo emocional. Izar no está bien en ese sentido, y esa es mi máxima preocupación en estos momentos. Izar no entiende qué le hizo su propio padre, y no entiende tampoco por qué éste ha desaparecido de su vida para siempre. Perdón, de repente. En estas largas 5 semanas que Izar ha estado hospitalizada, lo más duro fue estar separadas durante 3 semanas, viéndonos únicamente 1 hora cada 2 días. Eso supuso la verdadera tortura para mi hija, añadiendo a todo su grave cuadro, tanto físico como psicológico, una acentuada ansiedad por separación de la madre. Así reafirmamos lo que ya sabíamos todos, lo que el sentido común dicta, que Izar necesita a su amacho más que nunca. Y hoy es el día que no nos puede volver a pasar lo mismo. Izar sale a la calle y no puede volver a sentir que se separa de mí. Yo le necesito a ella me necesita a mí. Si no, no habrá reparación posible, o por lo menos costará mucho más. Por eso os agradezco toda la fuerza que estáis haciendo entre todas y todas, desde todos los lugares y desde todos los ámbitos, para que entre todas consigamos Izarrekin Sara etxera. Mila esker guztion gaitik, maite zaituztegu. Giza eskubideen auziarekin jarraituta, gaur jakin dugu Europako giza eskubideen auzitegiak ez duela tramiterako onartu 3 presok urruntzearen aurka aurkeztutako helegitea. Alex Tobaran, Urko Labaka eta Jone Lozanok giza eskubideen Europako auzitegira eraman zuten Frantziako estatua, epaileek ordea argudiatu dute ezerk ez duela frogatzen bere gertukoek bisitan joateko arazo gaindiezinak edo sosaiak eduki izana. Amnistia Internazionalak agenda bateratua izatea eskatu die euskal instituzio eta alderdi politikoei bakean urratsak eman eta biktima guztien aitortza egiazkoa izan dadin. Bakea eraiki eta biktima guztiak aitortza jasa dezaten Bilbon egindako agerraldian Amnistia Internazionalako Andres Krakenberger eta Iñaki Hernandorekin batera 2000 urtean etak hildako Jose Mari Pedrosa Durangoko Alderdi Popularreko zinegotziaren alarguna den Carmen Hernández eta 1982an Bortizki torturatua eta 1983an Galek Baitu torturatu eta eraildako Josean Lasaren arreba Asun Lasa egon ziren. Biek ala biek urte guzti hauetan izandako sufrimenduaren inguruan aritu ziren. Agerraldian Asun Lasak 1982an jasotako torturen inguruko testigantza latza plazaratu zuen. Nintzen bezala 1982an Guardia Zibilek hartu ninduten eta astebete luzez eduki ninduten. Astebete esatea ez da 7 egun dira, 154 ordu dira, zeren eta tortura hitza oso gauza larria da. Tortura hitza ez da erabili behar, errez tortura pisu handia dauka, tortura minutuka bizitzen dela esan behar da. Zeren eta
tortura zer da tortura, ez? Tortura da min fisikoa eragiten dizuna, tortura da bolsa jartzen dizutenean 3 aldiz 8 gizonen artean denok builaka gorrotoz beterik, bolsa sartu, mareatu erori, altxa erori, hori tortura da, bai, tortura da noski. Eta hortiken zeldan uzten dizutenean, esan ez hurrengoan kantatuko duzu, oraingoaz da zer izan oraindik ez geha esaten dizutenean, zelden momentu hiek zer dira, gero deitzen dizute, gero elektrodoa tokatzen dira, berdin, gizon artean, gorroto artean, buila artean, denak hori tortura da, bai, gero berriro zeldan zauden denboran, ez dakizu eguna diran, orduak diran, ez dakizu ezerran dena berdina da, ez dakizu zenbat denboran, berriro deitzen dizute, gero flexioak lurrean gelditu arte, mugitzeko 2 besoetatik hartuta beraiek irankak ez dutelako responditzen. Bai, hori dena tortura da, baina zeldan zauden une horietan inor ez dago, zu zaude, hori zer da, ze izen deitzen zaio horri, nola deitzen zaio horri, ezta? Momentu hori nola deitzen zaio. Entzuten ari zara ondoan izugarrizko garraixiak, baina izugarrizko garraixiak dira, izugarrizko oihuak garraixiak, eta zu zaude zai, zu jungo ze horren atzetik bainerara, eta ja hor dena kantatzen dute, horri norez ateratzen kantatu gabe, aurrena zuzea. Denbora hori zer da, hor zeldan zauden denbora hori nola deitzen zaio, zer nola sentitzen da, 7 egun garritu gabe, zerren gabe zai, ate hotxa hori zer da, hanka hotxa hori zer da, bihotzak zer egiten duan kautsa entzuten dezunean, ate irigitzen danean, zendek esaten du gurutze jantzia adibidez izela, erioz naturala izan zuela, bihotza nola gelditzen da, bizirik zaude, ez zaude, zer da momentu horik nola diezta, zer bai. Nola egiten zaio aurre holako egoera bati, nola egiten zaio aurre torturari, nola sendatzen da tortura. Bihar 51 urte beteko dira, Espainiako poliziak Zaramaga auzoan protestan zeuden langileen kontra tiroz erantzun zuenetik, ondorioz 5 hildako egon ziren eta dozenaka zauritu, geroztik martxoaren 3 data koutuna da Gasteizen, gorriz markatutakoa Arabako hiriburuan, mobilizazioak izango dira bihar berriro ere, egiaren batzordea sortzea eskatu dute biktimek eta euren senideek, eta Hamaika Telebistan euren errealitatea ezagutu nahi izan dugu memoria eta justizia ardatz. 51 urte oroimenean 51 urte igaro dira Gasteizen martxoaren 3 gertatutako sarraski hartatik. Hau dela eta Ela Lab, SK eta Esteilasek agerraldia egin dute martxoaren 3 hartan gertatutakoari begira egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko. Martxoak 3 honek ere badu konotazio berezia. Egia, justizia eta erreparazioa bilatzeko urteetako borroka jarraipena du. 1976ko martxoaren 3 gertatu zen argitzeko jarritako helegitearen artxibatzeak aipamen berezia merezi du. Herri honetako justizia justua izatetik urrun dago. Baina justiziaren bilaketa ez da herri honetan bukatuko. Hainbat kasutan bezala, honetan ere nazioarteko justiziaren bidea lantzea aukera ona izango da. Bidea luzea da, baina urratsak irmoak. Ez egiak, ez justiziak, ez da erreparazioak ere ez dute preskribatzen. Gogoratu egin behar da, Gasteiz oso ezberdina zen garai hartan, ez da? Zegoen langile berria, langile batua ere, zeren etzegoen hainbeste ezberdintasunik, eta beste aldetik ere hor zegoen Franco egia da hil zen, baina Franco garaia eta Franco erregimena oraindik ere indarrean zegoen. Bai, atera ziren langileak, atera ziren ere ikasleak, eta ja goizetik ere polizia jaurti ziren lehenengo disparoak, lehenengo tiroak. Esmaltazione San Ignacio lantegian, nengoen lanean, eta egun hartan zen ja 3. greba orokorra. Eta egun hartan, bai, dena itxita zegoen, dena. Eta lantegi guztiak bezala egin genuen asanblada bat, lantegian, eta erabaki genuen ateratzea. 5 hemen, Eliza honetan,
asanblada bat zegoen, eta sartu ginen, zen etorri ginen lehenago, eta poliziak inguratu zuen Eliza, bazirudien, Eliza sakratua zela eta ezin zutela sartu, baina haiek ere, alere, sartu ziren. Hemen geunden, asanbladan eta batean ate honetatik sartu zen txakurrak, eta eskatzen atera behar garela, tardakizer, eta eta guk esan genuen, asanblada batean geunden, oso lasaiak eta hemen geratuko ginela. Ez dakizen, 3 minututara edo hasi ziren kea boteak zartzen Elizara, eta gara, hemen ja, erabaki genuen, ateratzea. Apurtu zituzten kristal guztiak, disparoak jaurti, 5 langile hildako eta 100 zaurituak sortatu ziren. Horrendoan zegoen plazalgan hau, kale guztiak zegoen barrikadaz betetak, eta entzun genuen badagoela zaurituak eta dakize. Eta batean sentitzen nuen ere kolpe bat, eta hori zen tiro bat, zen besoan. Nik jaso dut familiaren gantik, lehenengo eta gero elkartetik, eta horrela sortu nire relatoa, ez da. Argi eta garbi, nire osabari tokatu zitzaiola, baina edon hori toka zekiokela. Argia saldu didate zergaitik egin zuten, zergaitik moztu zuten errotik langileen mugimendua. Hau da, hemen Gasteizen 1976an langile mugimenduak hartzen ari zuen indarra, zeukan botereak oso izugarria zen, eta hori estatuen erroak mehatxatu zituen. 51 urte hauetan beti eskatu izan dugu egia alde batetik eta justizia. Egia beti zen esaten zuten eta esaten zuten gu ginela errudunak. Eta hori entzun izan dugu berzio polizialekin eta berzio politiko batzuetatik. Eta beste aldetik ere justizia, impunitatearen aurka justizia eskatu izan dugu eta eskatzen dugu oraindik ere. Ez dugu mendekurik nahi. Hau da, benetako erantzuleak epaituak izatearekin eta egi osoa onartzearekin, niretzat hori ja erreparazioa izango litzateke. Egia da, Gasteizen lehenengo momentutik, nire osabaren odola lurrean zegoen lehenengo momentutik odelarekin justizia hitzak norbaitek idatzi zuen momentu horretatik, Gasteizen justizia aldarrikatzen ari dela, eta herriak argi dauka zein den egia. Baina egi ofiziala hori aldatuz joan da denborarekin, eta egia da, nire aitona honek ez dutela bizi gaur egun daukagun egoera. Gaur egun bai, gaur egun askozaz ere zabaldua dago benetako egi ofiziala. Baina hala ere, alde judizialak oraindik ez du onartu egi hori. Orduan hor daukagu gure hurrengo erronka edo gure erronkarik garrantzitsuenak justizian. Nafarroan bestalde ekinbide parlamentarioa aurkeztu dute frankismoan zehar lapurtutako haurren kasuaren inguruan. Lapurtutako aurrei buruz, lege proposamen bat onartu dugu, nik uste dut proposamen hori beharrezkoa dela, baina lege proposamen horri buelta gehiago eman behar zaio. Egia da, hainbat kasutan aurroriek lapurtutakoak izan direla, ez dakiz zen urritaraino, nik uste dut pauso sendoak eman behar ditugula, pauso serioak, eta, naiz eta guk ere proposamen hori sinatu, nik uste dut gauza asko zaindu behar dela proposamen hori dagoen bezala onartu baino lehen. Hainbat emakumek pairatu izan zuten auzi hori argitzeko lagungarri izan daitekeela. Planteatzen dena da, azken batean NUPekin momentu honetan dagoen hitzarmena zabaltzea, fondo funts dokumental horretan horri ere tokia egiteko, eta bestetik, iruditzen zaigu, aurrera pausu itzela izan daitekeela, hainbat familia, hainbat emakume egoera horretan egon daitezkenei, azken batean doako laguntza juridikoa emango zaielako, eta era berean
ADN banku horrek ere bere papera bete dezake eta lagungarri izan daiteke hainbat eta hainbat kasu argitzeko. Aurrak ikertzeko bai erregistro zibilarekin nola parte hartu izan zuten erakunde guztiekin ardura behintzat ikerketa hori ahalbidetzeko eta hainbat neurri sartuko dira lege berri honetan. Gaur aurkeztu dute datorren apirilaren 13, 14 eta 15ean Zornotza eta Igorre artean egingo duten Gazteak Elarrearen abestia Ernaik eta Aintzinak antolatutako ekimena da hau eta Gure Koba Kongo Square kanta abestu dute eta bertan milaka gazteek parte hartzea espero dute. Balizko Euskal Estatu independiente batetan Euskarak izan beharko lukeen papera ezbaian jarri da azkeneko urteetan egindako hainbat hausnarketetan. Horren aurrean Jose Azurmendi filosofo eta pentsalariak hizkuntza, nazioa, estatua saiakera publikatu du. Eta horren harira aritu zen atzo Martin Ugalde Kulturparkean Lorea Agirrerekin batera, jakineko zuzendariarekin batera hain zuzen ere. Solasaldiak hainbat ertz ukitu zituen eta bertan ikusi ahal izango duzue, bihar bertan 11 telebistan gaueko 11etatik aurrera. Vamos, Leizarragaren ere bai, nazio bezala agertzen da dipatuta, beste nazio berdinak edo bezala. Beraz, egon da nazioaren humanistengan, normala da bezala, humanistek Euskal Herria, nik zuzmoa daukat Euskal Herria hitzak Euskal Nazioa esan nahi duela. Ze Euskal Herria agertzen da humanismoan, termino hori. Eta humanismoan, frantsesez ere, herriak nazio lehen sinonimo bezala funtzionatzen. Ez nago oso seguro, baina zuzmoa hori ze daukat, bai. Euskal Herriak, Euskal Nazioa esan nahi zuela bai jatura. Non ari ginen? Bai, barkatu. Orduan, egonda, eskerrik asko, egonda Euskal Herri, nazio, natural bat, eta konfliktorik gabe bere buruarekin bizi zena. Zatikatuta, provintzita, baina bizi zena eta guzti hori. Eta gero etorri da historia luze bat, eta ez geure errurik gabe beti, geure provintzialismoagatik askotan eta baita ere Estatu Espainola oso interesatu aspaldidanik egon delako hau espainolizatzeko eta abar, eta egon delako eta gaur Euskal Herria, nahikoa da geure hiriei begiratzea, Euskal Herria ez da nazio natural bat, baizik nazio puskatu bat. Guri Euskal Herriari buruz gehiena dakienak ere historiari buruz gutxi daki. Eta gero antropologia asko daki, eta musikari buruz tutik ez daki, eta gut denok, gera, erdizka geure kultura naziak, eta rekuperatu nahi eta edo gabiltzanak. Euskal Herria nazio bezalaia minimo batetara ekarrita dago. Ze Euskal Herria hizkuntzarekin identifikatzen den herria da, nire ustez, eta beste hori Euskadi da. Eta gu gara Euskadi bat, Euskal Herria izan nahi da. Gasteizen Eusko Legebiltzarrean aurrekontuen inguruko eztabaidak zentralidadea hartu du. Urkulluren gobernua PPrekin zein EH Bildurekin hitz egiteko prest azaldu da, baina subiranistek azaldu dutenez, erreforma fiskalak izan behar du aurrekontu honen ardatzetako bat. Hala adierazi du gaur Bilbon Miren Larrionek egindako adierazpenetan. Sozietateen gaineko zergen erreforma, pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren erreforma, errentarik altuenen progresibitatea bermatuz, eta beraztasunaren gaineko zergen igoera eta iruzur fiskalaren aurkako borroka.
Sozietateen gaineko zergaren erreforma uste dugu beharrezkoa dela. Batzar nagusietan, enpresen irabazien gaineko zerga arautzeko, foru arau berri baten eztabaida bultzatzeko prestutasun osoa dugu. Bigarrena, pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren erreforma ere bai ezinbestekoa da. Hori bai, soldatapeko langileek ordaintzen dituzten zergen desoreka zuzendu behar da. Kapitalaren gaineko zergak eta kenkari batzuen izaera erregresiboa berrikusi egin behar da. Hirugarrena, aberastasunaren gaineko zergak handitu behar dira. Aberastasun eta handasun handien interesak gailendu dira azken urte hauetan eta pizkanaka aberastasun horien gaineko zergak gutxitu edo desagerraraztea lortu dute. Eta azkena, iruzurraren aurkako borroka eta iruzurraren aurkako euskal behatokiaren eratzea. Iruzurraren aurka etenik ez. Diru bilketan galdutako erdia, soilik berreskuratuko bagenu, urtean 1.150 milioi euro gehiago izango genuke. Iruzurraren aurkako borrokan, saiheste fiskalari aurre egiteko arau berriak behar ditugu. Eta bestalde, zerga sistema edo administrazioen baliabideak ugaldu behar dira. Ogasun arteko informazio trukaketa hobetu eta are zehatzago izan behar du. Enpresa eta ondasun handien gaineko ikuskaritzak zehatzago izan behar du eta arreta berezia jarri behar zaie paradisu fiskaletan filialak dituzten enpresei. Iruzurraren aurkako euskal behatokia eratu behar da. Langabeziaren datuei dagokionez, honek gora egin du Euskal Autonomia Erkidegoan eta aldiz Nafarroan bera. Orotara urtarrilean baino 356 langabe gutxiago zenbatu dituzte otsailean Hego Euskal Herrian. Bi erkidegoetan langabeziak joera ezberdina izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan 0,10 egin du gora langabezitasak eta aldiz Nafarroan 1,27 egin du behera. Lan alorrarekin jarraituz, greba eskubidea babesteko lanuzteak egin dituzte gaur Euskotreneko langileek. Gipuzkoako makinisten auziaren harira, enpresak jarritako salaketa baten aurka egin dute 24 ordutako lanuztea. Erabateko erantzuna izan du sindikatuaren arabera, zuzendaritzaren arabera aldiz, 22koa izan da. Horrekin batera Iruñe herrian, Kapraboko langileek aurrera darraite euren protestekin gogoratu, enpresak 4 saltoki itzi eta 18 behargin kanporatu nahi dituela. Eta Nafarroan jarraituta, sindikatu abertzaleek azken asteetan salatutakoaren arabera, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek zein zen patronalak UPN eta Yolanda Barcinaren gobernuen urteetan fondo publikoen gehiegizko babesa jaso zuten. Ondorioz, honek eztabaida sindikal eta politikoa piztu du herrialdean eta honen inguruan aritu zen atzo elako buruzagi den Michel Lakuntza Hamaika Telebistan. Diru publikoa dela eta ustezko eskandalua agerian berriz ere Nafarroan. 2015ean sinatu ziren prestakuntza hitzarmenak zirela eta UGT Komisiones Obreras eta zen enpresarien elkarteak finantzaketa publikoaren bitartez mamitu izan direla salatu eta auzitara jo duela sindikatuak. Hain zuzen, 120 soldata inguru diru publikoz ordaindu direla salatu dute. Diario Notiziasen ere argitaratu ziren salaketa hau frogatzen duten datuak. Ikerketa eskatu dute, behin eta berriro elak eta baita lab sindikatuak ere, baina UGTek ordea erabat gezurtatu du akusazio hau. Michel Lakuntza elako Nafarroko koordinatzailea izan dugu Hamaika Telebistako platoan eta kasu honen iruzurra azpimarratu du. Hemen azkenengo 20 urtetan, eta hori Miguel Sanzek bere garaian emartxan jarritako inbentzio, artifizio bat izan zen hau, eta hemen helburua zen nolabait ere bake soziala lortzea. Eta bake soziala lortzeko hemen egin dena da, nolabait ere, subentzio guztiak eta diru laguntza guztiak bideratzea UGT Komisiones eta patronalari, ez. Eta oso larria izan da, gainera nola egin duten, zeren subentzioaz ari garenean ez gara subentzio objektiboaz hitz egiten ari, hau da, sindikatu hauek edo patronalak ez zuen jasotzen diru hori zuten ordezkaritzaren gatik, baizik eta egiten zutenaren gatik. Hau da, hemen egiten zen azien konbenio batzuk, konbenio bilateralak, gobernua eta UGT Komisiones eta patronalaren artean, eta horietan, eta hori igual larriena da, nolabait ere egiten zen hauen eguneroko lana finantziatu.
Hau da, hemen gobernuaren helburua zen bideratzea dirua, eta horretarako edozein aitzakia balio zuen, eta hor besteak beste gauza batekin gure ustetan iruzur argiena hortan egon daiteke, UGT eta komisionesek eta patronalek ematen zituzten ikastaro hoitan, hor konkursoa edo lehiaketa batea atera beharrean zuzenean eman zieten hauei. Lehiaketa hortikan pasa gabe eta gure ustetan ere hortan iruzurra dago eta horren epaiketaren esperoan gaude eta ikusiko dugu eta jakin izango dugu orain arte jakin izan ez ditugun gauza batzuk. Bestalde, aste hauetan pilpilean dagoen elkarrizketa sozialerako kontseilua izan dugu izpide. UGT, Komisiones Obreras eta Zen enpresarien elkarteak parte hartzen dute bertan, Labek eta Elak berriz, bertan parte hartzeari uko egin diote. Kontseilu hau bertan bera uzteko eskatu dute EH Bilduk eta Ahalduguk, eta hau existitzea ahalbidetzen duen legea indargabetzeko proposamena tramitera onartu da. Bestalde, lauko taldea osatzen dutenen artean ez dago adostasunik, ezkerrak eta geroa baik ezpaitute babestu EH Bilduren eta Ahalduguren proposamena. Honen inguruan ere gogor mintzatu da Elako Mitxel Lakuntza. Zaila da, eta inork ez dugu azaldu zergatik egin duten, nola osatu duten halako kontseilu bat UGT, Komisiones eta Patronalarekin. Eta gobernuarek gainera, larria da hiru gauzengatik. Batetik, nola ere jarraipen ematen zaiolako UPNek bere garaian hasitako prozesu eta organo bati. Bigarrena, nola ere ez dutelako inongo beharrik hori egiteko, ez da egia mandatu parlamentario bat zegoelako hori egiteko, hori ez da egia, parlamentok beste gauza bat esaten du. Eta hirugarrena eta larriena da, hauen eskutan, UGT Komisiones eta Patronalaren eskutan utzi dela 100 milioiren kudeaketa. Eta hori aitzaki izan da enpleguan eta enpleguarekin zer ikusi dauzkaten zenbait gauza, baina guretzat oso larria da, jakinda ere zenolako aurrekariak dauden eta ze gauzak ezagutu ditugun eta zertan aritu izan dien azkenengo 20 urtetan UGT Komisiones eta Patronala, hauek mahai batean esartzea eta enpleguari buruz hitz egitea hauekin, guretzako hori broma bada. Gizarte gaietan baita, ikasle abertzaleak deituta, martxoaren 23an greba egingo dute ikasleek, Heziberri, Lomce eta EU 2020 planen kontra gogoratu, martxoaren 22an ELA, LAB eta Esteila sindikatuek deituta, irakasleek eta orokorren irakaskuntzaren alorrean ere protesta eta greba eguna deitu izan dela. Errefuxiatuen inguruan datu zinez kezkagarri eta beldurgarriak eskaini dizkigu aste honetan UNICEFek, izan ere, Libiatik Italiarako bidea egiten duten haur eta emakumezko gehienek era ezberdinetako sexu eta bestelako erasoak pairatzen dituzte. Honen aurrean mobilizazioak egin zituzten iraganden asteburuan Donostian zein Iruñan eta Hamaika Telebistan paperak denontzat elkarteko Iñaki Redinen hitzak jaso nahi izan ditu. Denon artean eskatu beharko diogu Espainiako estatuari, barneko ministerioari, ea usten digun benetan jende hau onartzen. Eta ez da gerra bakarrik, badaude beste arrazoi asko migratzeko. Migrante asko daude pobreziatik ihes egiten, klima aldaketatik ihes egiten, matxismotik, kapitalismotik, benetan libre ibiltzeko aukera izan behar dugu. Gure eskubidea baita hori, ez? Ipar Irlandan aurreratutako hauteskundeak egin dituzte gaur eta Sinn Féin alderdi errepublikarraren ustetan energiaren inguruko eskandaluak eta Brexitak DUP alderdi unionista konservadoreari kalte egin diezaioke. Irlandako jendarteak etorkizunera begiratzen du, 20 urte bete dirakasik ostiral santuko akordioetatik eta jendartearen baitan bi norantzatako usteak daude. Batetik ezin ikusian mantentzen direnak eta ezin ikusi horretatik atera gura dutenak.
Kolonbian bestalde Farkeko gerrillak gaur hasi du bere armagabetze ordenatua. Nazio Batuen elkarteko kideen presentzia eta ikuskaritzarekin hala ari dira 3 bloketan ekaina bitartean burutuko den armagabetze hau aurrera eramaten. Bihar urtebete egingo du Honduraseko Berta Cáceres ekintzailea hil egin zutenetik. Ekologismoa, indigenen eskubideak eta feminismoa zuen ardatz Cáceresen lanak, eta aste honetan The Guardian egunkariak kaleratutakoaren arabera Honduraseko zerbitzu sekretuak egon litezke hilketaren atzean. Cáceresen figura gogoratzeko hainbat ekitaldi burutuko dituzte bihar mundu osoan zehar, eta sare sozialetan ere bera gogoratzeko hainbat mezu irakur genitzakeia da. Kirolen tartea irekiko dugu orain eta bertan pilota izango dugu izpide izan ere, igande honetan eguerdiko 12:00 aurrera Zornotzan emakumeen Master Cup lehiaketaren lehendabiziko edizioko finala jokatuko baita. 11 telebistan txapelketaren inguruko datu eta xehetasun gehiago bildu nahi izan ditugu, eta elite mailako finalean arituko diren Leire Etxaniz eta Olatz Arrizabalaga bizkaitarrekin egoteko aukera izan dugu. Nik gaztetan mutiekin pelotan ibili nintzen. Ja adin batera altzesa zenien, ja mutiek indera hartzen dabe, orduan euren kontra jaztoko ere inek. Adin batera altzesa zenien, ja mutien kontra ezin, da orduan palara zin nintzen, eta bueno, hor nabil ontxo bai. Aukeri egon bazan, neska geixa eta neskekin txapelketak eta itxeko, nik uste pelotan jarraitzuko nabela, porque betian guztu jata pelotan jokatzi, baina azken hoxe. Ja, zirkustantzia gaitxi, kirola aldatzi toketezan. Ontxe txapelketa honegaz, berriro eskupilotan hasteko aukeri emosku honek. Txapelketa honetan neskei egokituteko pelotak eizku ez, eta nik uste hori azkenin gutzako egokixo dela. Ze mutiek igual pelotako gorra hauekin jolasten da, dago jolastugu goxua pelotiaz, orduan nik uste horrepe igual aukeri mondabela emakumek asko apuntetik bai. Nibela politxo, eliteko mailan oso partidu parekatuek urten diz asko. Da ez, jentie emakume asko dauz eliten, gure lez txikitzutatik eskupilotan ibili dizenak, eta hori gero ezin izan da bena jarraitu, da honek aukera bat emontzenak. Gero lehengo mailan hori hasi berrizek eta ontxe lehengo kontaktu hartu da benak pelotiaz dauz, eta bueno, igual torkizunera behitzuten, nibela hartzeko moden. Egiz izan, frontoietan jente asko urreratu da, eta nik uste horrek igual nobedade modun igual izen dela jenti bultzatu daena frontora eta jutia, baina hori neskentzako igual bultzai da bai ez, frontoi igual jentiaz ikusti. Asteburu honetako finala bai telebistan emango dabe, eta gero neskat txikisek eta ikusti eskupilotan jarraitu telebistan agertuak zarela, da txapelketak irabazi da eurentzat, ez dakit, horri motivazio bat da azkenean. Ikusti neska bai algaragoan hor gorenien. Txapelketa honi esker, igual, gentiai iritzitxek aldatzeko balixo da bela, igual, emakumei pepelotan jolastu aldabela, ez dela bakarrik mutien kirola. Orduan hone txapelketiek, bultzatzen da, beste txapelketa batzuk edo antolatzi edo lan, neskai bultzatzeko bai eskupilotan jolasti. Erakusteko emakumio bai kirolin algarela ibili, da ez dela bakarrik mutiek aldizela ibili, kirolien neska behar dugula. Eta igandean baita ere, Donostian kasu honetan, 5.760 korrikalarik hartuko dute parte Lilatoiaren 28. edizioan. Iaz baino 700 lagun gehiago apuntatu dira, ondorioz arrakasta ziurtatuta dago, gero eta harrera beroagoa jasotzen duen lasterketa herriko honetan. Futbolari dagokionez, Osasunak porrot mingarria pilatu zuen atzo Bilarrealen kontra Sadar futbol zelaian, ondorioz gero eta aukera gutxiago izango ditu talde gorritxoak lehenengo mailari eusteko. Gaurkoan Tasoareko instalazioetako prentxaretotik Roberto Torres igaro da, Osasunako erdilaria aldagelako ahotsik kualifikatuenetako bat da, eta berak azaldutakoaren arabera, Osasuna jakitun da lehenengo mailak zer nolako exigentzia dakarren, eta baita ere besteekin alderatuta
zer nolako taldea daukan eta zer nolako kalitate maila daukan Osasunak. Kulturari dagokionez, gogoratu gaur bertan, gaueko 10etan, Artekale saioa ikusgai izango duzuela, eta bertan kulturaren inguruko hainbat albiste izango dituzuela eskuragarri, eta horietariko bat Maria Rivero Balmasedako musikariaren ingurukoa izango da. Aspaldidanik musikan murgilduta dagoen arren, apurka, utxa edo siroka bezalako taldeekin, oraingoan Balmasedakoak bakarkako bideari ekin dio eta aldaketa eta apostu honen arrazoiak Jone Batizabala lankideari azaldu dizkio Artekale saioan. Hemen jaio zara, baina donon jaio zintezke. Kintxukoroi lana aurkeztu du Maria Rivero musikariak. Bere bakarkako lehen lan honetan, benetan den bezalakoa agertu nahi izan du jendaurrean. Akats, indar, postasun zein minekin. Urte bete jaio zala proiektua, eta bueno, hasiera baten ideia bazan diska bat eitea. Baina gero, denbora pasala bizirik dagoenez proiektua aldatu da. Eta moldatu dut eta proiektu zabal bat eiteko erronka hartu dut. Pertsonala da batez ere ni neu agertzen ezelako bakarrik, ez? Kasu hontan ni neunaz eta nire ardura da dana. Eta hortaz aparte, letrak ere nik egiten ditut, orduan, apur bat gehiago bilusten naiz. Bilbon, bestalde, Pabellon 6 aretoko gazte konpainiak Aborigen izeneko obra aurkeztuko du datorren martxoaren 10ean. Horren ingururan ere aritu zaizkigu Artekale saioan. Gogoratu 2015ean sortu zela Pabellon 6eko gazte konpainia eta bertako aktoreek 25 urte baino gutxiago dituztela. Euskal Antzerkigintzaren kimu berriek osatzen dute Pabellon 6 kulturguneko gazte konpainia. Martxoaren 10ean Loraldia jaialdiaren baitan, Aborigenak lana estreinatuko dute. Gazte konpainia sortu zen, Ramon Barearen ideia bat izan zen, pizkat, igual gazteok bukatzen dugunan arte dramatikoko eskola ez, gero galdera desagertatzen da gurekin ez. Gure kasuan norbaitek eman behar digu oportunitatea ez, hasteko lan egiten. Eta orduan Ramonek pentsatu zuen sortu behar zela gazte konpainia bat, soldata bat izan genezan ez bakarrik proiektu bat egin, ez kobratu entzaiok ez ezer, baizik eta izan profesionalak. Hori da, soldata bat eta esatea nahiz eta gazteak izan profesionalak garela ez. Berez da Lorcaren bizitza, biografia moduko bat, bere antzeslanak bidai gisa erabilita. Zan nahi dut, batzutan erabiltzen ditugu bere antzeslan batzuetako paragrafo konkretu batzuk, uste dugulako, edo Felipek uste zuelako, Lorcaren beste benetazko momentu konkretu batzuk definitzen zituztelako. Martxoak 10ean euskaraz estreinatuko dugu eta hurrengo astean gazteleraz egiten dugu. Eta Eskoziara joango gara orain, baina ez dugu Trainspotting filmearen bigarrengo parteari buruz hitz egingo, ez dugu balizko erreferendum berri bat aipatuko, baizik eta mundu osoan zehar korrikak biltzen dituen babesak eta antolatzen diren korrika txikiak izango ditugu. Izpide gogoratu, Euskararen aldeko lasterketa erraldoi herrikoiak martxoaren 30ean izango duela hitzordu nagusia Otxandion, geroztik Euskal Herria osoa zeharkatuta apirilaren 9 Iruñera helduko dela. Guzti horren berri emango dizuegula hemen Hamaika Telebistan eguneroko saio eta informazio bereziarekin, baina aipatu bezala badira mundu osoan zehar barreiatuta dauden Euskal Herritarrak eta korrikarekin bat egin gura dutenak. Aurreko astean Greziako Txio Zuartean egindako ekimena izan genuen hemen ikusgai Hamaika Telebistan eta oraingoan William Wallacen espiritutik abiatuta eta Eskoziako parajerik ezagunenetariko
historiko batzuk, Edinburgoko kaleak aintzat hartuta, bertan dauzen euskaldunek ere korrikan parte hartu nahi izan dute, eta hortxe dituzue euren irudiak lasterketan animo biziz, datorren martxoaren 30ean Otxandion abiatuko den lasterketa erraldoi honi euren aletxoa eta auspoa eskainiz. Eta gaurkoan gure partetik besterik ez, Eneritz Dueso, Eneritz Furiak bezala ezagunagoa den musikariaren bideoklip berriarekin agurtuko gara, Kasernarat taldean ibilitakoa da Eneritz, eta gaurkoan Atretzo izeneko bideoklipa aurkeztu du, berarekin agurtuko gara, gure partetik besterik ez, mila esker albistegia jarraitu duzuen orori, baita ere aldez aurretik egindako saio zuzenean gurekin egon zareten guztioi, esan da bezala, mila esker, jaso gure bezarkada eta gabon pasa. Xingola beltzak begien azpian doluz Untzagora paretetan gure etxea makurtuz Ura zuzendu nahi zanagatik itoz Larruaz topo badu euriak ez du errukirik izango Munduari errukirik ez genion inoiz izan Maitale denak akastun bihurtzen direnik ez genuen ikusi nahi izan Taxamaldak agaldu ditut letrak xautu zentzua horri bota zerrua Alakorik ez dela esan ere Norrote, nihote Entzun dut dela rock'n'rolla bidea eskola baina ez da berdin Atzatik edo aurretiko jalari hamaika buelta eman dizkiot eta xutu naiz menperatu nau Utzi diot tale zanadin berriz